Nire horretzapenetan beti izan dut guztua, kantatu eta hori beti nire burua ikusi dut kantari bat bezala edo. Baina uste dut serioski hasi nazela musikan gitarrarekin eta izan zela Kurt Cobain hil zenean hori 1994ean. Eta hor uste dut Nirvanaren bidez azken finean hasi nintzen benetan gogotsu izaten musika egiteko eta pixkat hortan ezagutuen nire burua eta beraz hortik hasi nintzen. Eta aipatzekotan beste urrengo urratsa izan zen gero neu gorriak ezagutzea eta hor erabaki nuen benetan nuela talde bat egin montatu, euskaraz kantatu eta ez dakit zerbait musikaren bidez aldarrikatu. Eta uste dut hauen bidaz nintzela, gero gondu naiz bietatik, baina uste dut hauek izan dira bi erro nagusiak. Nahiko naturalki izan da pixkat ez nahi gabe, baina puntua izan da aspalditik banitura idai batzu, kantu batzuena, letra batzu oso personalak beraz taldean ez dituen ikusten, eta musika batzu ere ez egokiak. Eta azken finean Ulises Drumondekin pausa egitea erabaki genuenean, uste nuen musika utzi nahi nuela, ez nuela gogorik gehiago jotzeko, baina nuartu dintzen etxera txartuta segitu hasi nintzela gauzak berriak maketatzen, idei zahar hauek pixkat lantzen eta ikusi azken finean materiala nuela, erabaki nuen ere gauzak arreglatzeko nire buruarekin, behar nuela proiektu hori eraman bururaino. Eta beraz diska grabatu nuen, pentsatu gabe joko nuela gero zuzenean, eta hori, diska bat egin dut nahiko elektrika, eta orain diska hori aurkezteko zuzenean erabaki dut pasatzera akustikora, mantentzeko pixkat diskaren alde oso intimoa, eta beraz eramaten dudana orain da gitarra bat, luper bat, eta zerbait oso simplea eta oso gordina, hori baita azken finean jendearekin praktikatzea hurbiletik momentu hori. Orain zuzenezko aipatzeko hori, esango nuke dela zerbait akustikoan, luperrarekin erabilia, beraz badola zerbait pixkat atmosferikoa eta pixkat trance edo zakita errepikakorra. Euskaraz dela, zenta baru bide garantzian ustez, eta nahiko iluna, egiarrateko ez da oso alaia. Olako zerbait, da zerbait oso lasaia eta ikustekoa giro lasai batean ere, ez da oso aproposa jaia bat entzat adibidez. Azken urratsak eman ta salto egin. Azken urratsak eman ta salto egin. Azken urratsak eman ta salto egin. Azken urratsak eman salto egin.
órdenes ni pide permiso. El amor revuelve, desordena, acribilla, roba, miente y mata. No ames como instrumento, institución o religión. Ama como guerrillero, como asesino, como demonio, como Judas. Ama como fuego que abraza todo. Ama como arma, a golpes, a balazos, a pedradas, a mamadas, a cogidas. Despeina, rompe, patea y libera. Muere de amor, no vivas de amor, no sobrevivas. Grita de dolor, no calles de indiferencia. Vuélvete loca, loco. Esto de amar, como cualquier droga, tiene valor de ilegal, prohibido, oscuro. Amar con el corazón, déjalo para los sucios, corrientes, normales empleados de oficina. Ama con las tripas, con los huevos, con la vulva. Ama con gasolina, cerillos y napal. Al final, con o sin precaución, con o sin amor, ya estamos muertos.